Ahí va. Egun sentian tabernak izterakoan, etxeran indoala. Botilla bat puskatuta poliziarekin iskanbila. Aztatzen tripia parlamentaria, sentitu naiz bapatea. Malaian edo labriteko kuestan izanen da bidaia. Botilla bat puskatuta poliziarekin iskanbila. Neneskak erran zidan bera edo farra aukeratzeko. Vamos! Naia dol fiesta! Badakizue, azten den guztiak badauka amaiera bat. Baina, bueno, lasai, oraindik zaio luze bat dauka, bale? Badakit batzuk dudak dituzuela, beraz, zango dut, metrora ezareten duko. Egin idea, bale? Bueno, hasi baino lehen, zalantzarik ez izan. Hau bai, historikoa izango da. Beraz hartu zuen aurkiak, tabureteak, tragoak, natxo gutxi batzuk banatu ditugu, zabeten jendearentzat, eta bagoaz astera. Bueno, horretarako falta zaigun osagai printzipala, gure bertsolariak dira, eta lehenengo eta behin esan beharra daukagu, berritzar bat daukagula, Aiza izierartik gurekin egon den Aiza oso gaisa dago, eta orduan gaurkoan ez da gurekin egongo, beraz pena handiz, baina, bueno, handi bat emango diogu. Baina, bueno, bera egon ezarren, oso pozik gaude bere partez etorri zaigun bertsolariarekin, iaz ere finalean egon zen, eta aurten ere gurekin hartuko du espuelatxo hau, zuekin guztiekin batera. Bera da, Janire Arrizabalaga. Bigarren bertsolaria Portutik datorkigu. Ondo ezagutzen du Bertsorrondako tabernau, urtetan bere ahots gozoz liuratu baikaitu. Trikia etxean utzita eta eskutan txikito hartzeko prest, Asier Alcedo! Ermuan ere, taberna itxusi eta enkantodunak ondo ezagutzen ditu hurrengo honek. Iazko finala probatu, ostean aurtengoaz gozatzeko asmoz dator berriro. Irune, Basagoiti. Bertsorrondan inork historia egin badu, hoiek albeko errondalariak dira. 11 agur, baino gehiago euren bizkarretan eta Bertsorrondako espiritua ezurretan. Aurten, azken erronda konkistatzeko beharra dina espuela hartzeko prest datoz, Paul Eroitzaga eta Kerman Díaz. Bilboko ordezkari bat behar zuen final honek, baina horretan ere kale egin dugu. Deustotik datorkigu gure hurrengo bertsolaria. Jaso dezagun txalo bero batez, Bertsorrondako agur gehien buruz dakizkiena,
Maite Sarasola. Ez dago ezer inguruan, Perbertsu errondan parte hartu zuenetik, txupito afrodisiakoak baino ez ditu edaten urrengo bertsolariak. Gaur ere gu limurtzera dator, Josu Ibarguren. Eta azkenik sorpresa bat. Denok dakigu bertsorrondak ez daukala arau finkorik, horren erakusle azken bertsolaria hemen egotea. Final aurrekoetan parte hartzerik izan ez duen arren, bertsorrondari egin dion ekarpen historikoagatik, gaurkoan kale egin ez zuen bat. Gaurko gure sorpresa bertsorrondako gaiorik onena bota dituen Ander Uzelai. Txarango dugu pizka batia dugu. Eta azken txalo bat ere eskatu nahi dizuegu, gure tabernaren horman, hor ikusten ez duzuen lekuan, dauden bertsorrondako 3 txapeldunei ere. Gaur laugarren bat batuko zaie. Eta beraz, txalo bero bat, Irantzu Idoate, Urko Arregi, eta 3 aldiz txapeldun izan den Unai Mendiburu. Bueno, ongi etorri bertsolaria, ja hartu duzu txupitoa berotzeko apurtxo bat. Eta freskito egiten du, Baina, bueno, laster berotuko gara, tabernetan ere askok ezagutuko duzu herriko. Dei bat daukagu. A ber, ia, eske itxaron, segundu bat, Ia pasatzen ari gara, ia zer den. Bideo deia da, jarriko dugu aber hemen... Bai, orain justo jarriko dugu ikusten den momentuan, justo superrondo ikusten dela. Isitasun pizka da, mesedez, garrantzitsua da. Bat bi, zazpi. Bai, ez zaitu zeti guztan. Oiana sakatu enter. Hor, ostras, zazpikatu. Zema, jende, zen nostalgia. Que guai. Oso ondo zarete hor, nien nago renondo egia esan. Orduan, inbidi pizkate baten dira, zure zurrik esango. Boa, finalista, que guai. Uzelai, nola, ostras, duzara gara. German, bigoteak enduta hobetu egia esan, bai. Bueno, oso ondo bata, uso handi bat denei, eta ber nork irabazten duen azkena, ze azkena irabazten duenak gana irabazten, ez izaten da horrela. Orduan, bueno, igual ez dute ingo mongolito dena. Naiz errondari gabe, bizi naizen grabe, orain azken ronda bat dago parez pare, ez baitago aburri, eskuelari gabe. Oso ondo pasa, mucho handi bat. Kolombiako Taironatik. Bueno, orain bai, Unairi behar zuen protagonismoa eman ostean. Hasiko gara... Itxaron, duzenik eta behin taberna batean gauden ez eta jendea honez ja pizkat motibatu za. Ia hemendik norbaitek nahi duen gora igo hori mostera. Orduan, bolondrez bat behar dugu, eta urete gainean igotzeko hori mosteko, bale? Venga, animatu. Eta parte hartu. Bueno, orain bai, lapsus guzti hauen ostean, hasiko gara bertxotan horretara etorri gara,
Ofiziokan ibiliko gara binaka lehenengo saioan, eta gaurko gaia. Barkatu. Orain bai. Lehenengo eta behin jakina, bertsolarien agurrekin hasiko gara. Beraz, nahi duzuen ordenean. Jo ezen bat aldatu den aixa, bertso errondarako. Keba deitu naute aurrekoan, timau nindutelako. Keba berez suplenteles nator, aixa gaixotu baita. Ez kontatu antolatzaiei, baina egin dut nahita. Zer pasada, zer misterio da ba, puede ser mi gran noche, tururu. Aixa gaixo jarri dute manda, algo que no conoce, tururu. Lara, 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 lara. Visida en la puerta de Sastraka, Portugaletekoa data, hortik ez zinatarata Alcedo. Berak darama un pololo de ternua, mendiko botak hartuta, kamiseta sartuta, zeluka. Nola den, el chico de Sastraka, mi amor, con su carita de majo, berez está en guisajo, Alcedo. Ai maite zara sola, ai maite zara sola, ai maite zara, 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 baina ez zaude sola. Ai maite zara sola, ai maite zara sola, bera da bertxotako zito de gominola. Ai maite zara sola, ai maite zara sola, hain perfecta baina bazilatu dezakegun nola. Bizkaiaren Gipuzkoako, Bizkaiaren mugan, mugaren mugan, denez Irune bertsolari, tralari-lari, tralari-lari, Lizasorekin joan zaitez abestenkari. Bertsoaren bertsolari, bertsozalen puntan, puntaren puntan, Irunek bertxoro daki, tralari lori, norkosti entzunote du bertso saiori. Bat biru, irukotea, aiba ez, jada bikotea. Gaur zeu zer egiteko zaudete seguru, ja ez badago nahi mendiburu. Bat biru, irukotea, aiba ez, jada bikotea. Bertso errondako finalista falta, bi suplente de marca blanca. Tatarat... Pam, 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 ay... Ander data, faltan bota gabe, bera bertso errondan ezin zen falta. Ander data, faltan bota gabe, bertso errondan ezin zen falta. Baina ezin naiz kexatu, ni benaute entxufatu, beraz horrezegatik isildu eta disimulatu. Bizkaitarrak denata giputxi, eta bat da giputxia, bere kontra jarrita gaztetxe guztia. Astu zure beinepin dezuta txorrada, Euskal Herriko itura guztien kontrara, gaur giputxi zateak desbentaja bat da.
Bat pim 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 piri piri pi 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 iru piri pi pi piri piri lau bost. Bat pim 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 piri piri pi piri pi piri pi piri iru piri pi pi piri piri lau bost. Zazpikatun da finala, txalo gehien jasatzen duenak irabaz bezala. Pintada bat duen atea zeharkatu, parrandero kuadria baten albotik pasatu. Giro ederronekin nola ez disfrutatu, bertsoz bertzeltzen garen lekura biatu. Entzuten da zuen txaloen zalaparta, poto eder batekin joan den bertso baten kanta. Bertsolari tale handi baten tonu falta, baina goza daigun gaurkoan azketan da data. Zazpikaletan, aze guztamen bertan, saio guztietan giro ederretan. Zazpikaletan, rondak tabernetan, ederrai ez zoragarria izan da benetan. Zazpikaletan. Pozik nago laguna, iritsi da eguna, guztiok ondo pasatuko duguna. Aizu, badakizu, gaurkoan ni eta zu, garela bakarrik saionetako gaztetxu. Atzeko boskotea, jubilatzear dagoia. Ez astu sekula ere ez dela izan lagun, errondako historian bilbotar bat txapeldun. Baina igual gaurkoan iritsi da garaia. Pozik nago laguna, iritsi da eguna, aldatuko da errondako txapelduna. Txiki, txiki, txikia, sentitzen naiz gaurkoan. Haunditzen, haunditzen, joan dira haunditzen, ta heldu dira jubilaziora. Pauleta Kerman, bueno olatu artean Bilbora, aurtengoa zuen eungarren, finala edo izango da, finala edo izango da. Pauleta Kerman, bueno ta unai nonda geratu, bisoik zarete buatu, orain bihurtu zarete, irukote dibortziatu, ta unai nonda geratu. Alzedo herrikotik ona, heldu den erdi aitona, bertxotan igualez baina, pertsonalez osona, Alzedo erdi aitona. Gora gu eta gutarrak, gu gazteak zuek zarrak, errondari dagokion, adina duten bakarrak. Eta janire dau aran, favore bat behar bada, gehiengoa igual ez baina, orain hiru gazte gara, janire dagoan aran. Josuk onako txartela, giputxi bakar bezela, inork ez dezan pentsatu, gu arrazista garela, giputxi bakar bezela. Final bat sorpresa barik, ezin da egin badakit, uzelai ikusi eta bihotzekoak eman dit, ba alda hemen medikurik, gora gu eta gutarrak, gu gazteak zuek zarrak, errondari dagokion, adina duten bakarrak. Maitasuna zaioro, adaskan zazpikatu zein biran, bertso errondan sortutakoagatik, zueri mila esker.
Oiana da, Julen urtez urte, erronda bihurtuz gure arkupe. Haiek ere kristolako meritua dute. Ta saioak beti jendez lepo, zuen mimota berbak tarteko. Gure partetik dena dugu eskertzeko. Maitasuna zaioro, adaskan zazpikatu naiz biran. Bertso errondan sortutakoagatik, zuei mila esker. Zenbat aldiz aguantatu dudan agurra ikasteko buruko mina. Zenbat aldiz sufritu izan dudan anakaberen tonu lertezina. Zenbat aldiz erosi izan dudan txalometroa ikaslekin jakina. Baina udena ederra izan da zuekin batera. Zenbat aldiz alaitu duzuen unian ikasten dauen gaztea. Zenbat aldiz eskertu izan dugun Bilbon dinamika hau egotea. Zenbat aldiz botako zaitudan faltan zu bertso erronda maitea. Hau dena ederra izan da zurekin batera. Baina elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan. Zazpikatun errondan bestela, kafe antzokiko hormetan. Ta ospatuko dugu tragoka, errondak eskaini diguna. Baina engoz gozatu dezagun azken osteguna. Baina elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan. Zazpikatun errondan bestela, kafe antzokiko hormetan. Ta ospatuko dugu tragoka, errondak eskaini diguna. Baina gozatu dezagun azken osteguna. Azken osteguna. Aztu egin hau hemen zenbat truko, baina ez diot egingo finalari uko. Ez pentsa enaizenik nerean sartuko, kontra egin baina aztu, enaute aztuko. Josu agur grazioso bat kantatu gaur neri, tatenak joaten zaizkit muermo berbi, doinu eklesiastiko eta gozategi, guztiak soldadito marinero egi. Bueno, agian ez dut grazia gehiegi. Historiako azken finala da aurten, tani hemen graziosoa izan nahi izaten. Naiz ta saiatu naizen ulertu zezaten, pixkat histerikoa naizela esaten, haiek historikoa ulertu zidaten. Inor pentsatzen badu, landare zikua ote da. Izorrai horregatik nator gaur, zazpi kaktus gaztetxera. Paulek ez zuela irabazten,
mendiburu zegolata, orain unai porai dago eta eske lumbagoa dauka. Kerman beste disipulua da, sektako beste biktima, batera kantatzen ote dute, Albe Maria Purísima. Ander sorpresa matasanos, hau ez hartu txarrera bate, baina zu ez egotea askoz, sorpresagoa litzake. Jaja, Irune baina egizu, kosmopolitismoaz duda, ze ermua, ai petit ermua, Bizkaiako oihartzun da. Ta maite domadoretan, domadorena de dio, nola deustun badagon lehoi bat, misifu deitzen dio. Alcedo famatua omen da, Portugaleten zaiaute, klaseko ordezkari izateagatik Wikipedia egin diote. Ta Julen ta Oiana zer dira ba, Galindoren pupiloak. Euliei egalak kentzen dizkien jendea baino, torturatzaileagoa. Erronda naiz egin nizun, promesa bat kristau. Gaur enintzela jarriko, histeriko barra pesau. Orain zure hietara gonbidatzen nauzu, uau. Zenbat luzatuko duzu ni kontigo ni sintiau. Utzi drama, utzi hilko zarenaren historia, ta etor zaitez hartzera zure zepio horia, zure airfryerra, zure tostadetako ogia, tea diskutitzen dugun kefirraren kustodia. Ez zara egoten nerekin, nola Bilbo turrarekin. Ez didazu begiratzen ja, begirada horrekin. Ez baduzu nerekin naita ezin badut zurekin. Ni bakarrik biziko naiz, bueno zazpikaturekin. Zazpikatu, zortzi hau, zortzi kantu. Enaiz aurkeztu barkatu, ni Josu naiz ez ikaratu. Naizta gozatzen saiatu, bai zuek ere gozatu. Hemen ezer hasi arte, ez baita ezer bukatu. Bueno, azkartuko dugu hau pixkat. Bertso erronda, azkeneko erronda. Bertso erronda, azkeneko erronda. Niga diot bertso, zuek erronda. Bertso? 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 Ça va, bonsoir, je m'appelle Monsieur Lequer. Je ne viens pas de Paris, ez dauka galtzeko ezer. Bat bi txek, mikrofon txek nire izena behintzet ondo ahozka dezaket. Show some respect, mikrofono hartzen bade saio aldatzen deta, pulita selekta. Eio, bertso gutxio rap gehiago, peio Josepe bazina bezala gurtu gure sekta. Iki begik ta itxile jok,
Txalo egidak ez zu txale binen abantaia gozatzen ez daki nahi. Txalometroekik ez da labil eskekasik nahiago izkin nire grazik ire puntuz ez dut ezer jakin nahi. Ezoiko showa, zeletra loa, txalometrok herri honi berriz gezurra esan dio hemen errondatik bota zuten beterano bat, potoen sasikumea bertxotxarren hilo Bertxo erronda, azkeneko erronda, bertxo erronda, azkeneko erronda, bertxo, badaukazu elana, Julen Oiana, hainbat disgusto hainbeste kana, 11 susto gure emana, baina gustuz jarriko dizuet abanera bana, humorez gaztetxe dana, gutazarro legok esabino arana zana. Hasi da trama Gabon, mujer Andrea, hombre gizonta, edan patxarrana, denok estilo mendiburu abersi no funtziona, bigap originala dana, baina ala porai, txapelketa eta erai, bai, bertxo erronda, azkeneko erronda, bertxo erronda, azkeneko erronda, bertxo, naiz mezilo krep, ez odei barroso, agroso modo oso, kantatzen dut borroso, batzuentzako soso, besteentzat peligroso, baina ojo pillojo con el peli rojo, ez datorko ojo, eta beraz namazte, gazte, aurten berriz astre, zazpiaren urtea eta berriz desastre, lentzirena gazte, orain ez beste, desantolatzen dute antolatu beste, hemen da old eskula, lumagota ez dula, ez dezatela esan honek zentzurik ez dula, gure alde baskula ez da erori sekula, baina finaletan du orezko matrikula. Akapela kantuan, berriz azpikatuan, ia urtero antzeko, izen berak tarteko, baina hori bai, anakabe falta da tonoa hartzeko. Kontago mendiburu, esan digu tururu, lasaigu baino beto dago kabroia seguru, baina nigatik bai, Mexikora junai, ai, aspergarria zinentatzaitu entzu nahi unai. Eta pentsatzen bazaude, pedazo de fraude, rapa ez da ondo gelitzen musika gabe. Lasai oituta gaude adibidez zuzelai, ze ondo, ze alai, finalera heldu da, kantatu gabe. Aizak kagaztu denez gero, ezin duztean espero, Paule Alcedo, gazte txartelak 0, 30 ezin da izan gaztetxero, baina lasai, ai, zazpikatu nordai da, ona esortzeko gai, Paulo onartzen dute berazuek ere bai. Irune Janire, Josu eta Maite, publikoa ditu Maite, gazte original, virginal, kriminal, enbeste eginal, denek batera ez dituzten nikaina final. Bertxo erronda, azkeneko erronda, bertxo erronda, azkeneko erronda, bertxo, erronda, gure ekosisteman, nator betiko kreman, bizitzan gutxi jaso eta gutxiago eman, batzuetan gentleman, katutxoen doberman, baina bere persiana iztera doan tabernan, azkena zerbitzera etorri da kerman. Triste samar, baina pertsiana itxi behar, ring batean boxeatzen hasi, ez gintu zuenean deitzen zar, mikrofonotatik tiro hotxak, orrasmo luzeak susto motzak, naiz agurputa hauekin hasi, beteta doaz gure bihotzak. Ta orain bizitza arduratzen garela, urrun unita eskuela, lehen kezkatzen gintuena gehien, eantzokira zordutan helduko ginen. Ta hua da azken kartela, jarri aurretik eskela, dakizue onena beti dela, inork inoiz espero ez duen espuela, espero ez duen espuela, Zenbat urte egon gara, zenbat txiz eta enredo, zenbat zerbeza, bertsoen arnaz, antolakuntza hor dago, baina laizzer goian bego, las viejas glorias, ya ez dira kapaz, ezingo gara bizi, no hay manera, ez pertsiana hau itxi, horren bera.
originalera pasa toda la vida. Gazteari más. Superra, gurra, bandera, kopla gora, kopla bera. Gure karreran, ta orain zer gara, ezingo gara bizi, no hay manera, ez pertsian hau itxi, horren bera, berriro, ezingo gara bizi, gora, no hay manera, ez pertsian hau itxi, horren bera. Badute zer inoiz. Badute zer inoiz zuei kantatzeko. Oiana irten da berriketan irratian ere. Ez lukete hobe eginen. Bilbon bertso errondak ez du inoiz dirurik emanen. Inun baino alaiagoa izanen da. Zer ez da berdin, inun baino alaiagoa izanen da. Zer ez da berdin, inun baino alaiagoa izanen da. Zer ez da berdin, poro. Zer ez da berdin, poro. Ta zer ez da berdin. Badute zer esateko, maite zaitut zazpikatu, bertso errondak ez ditirurik emanen. Ta zer ez da berdin, inun baina alaiagoa izanen da. Zer ez da berdin, inun baina alaiagoa izanen da, azkena zuekin. A ver, me sé decir, ¿vale? Epaileak itxututa daude, ia faiorik ez dauka, atzekoek maila berean, egon nahi lukete orain, aukeratu gabeko fama, fans kluba istilu bat da, rondako gorka urbizuren mundu bat. Ta txapelketaren kartelean egon gabe, finalean nago, zuengatik egin dut, beraz prestatu, espuelatxurako. Jakina da hainbat molatzea, sarri gogorra dela, bitartean oianak dio, ezin besteko naizela, kanporaketak fumatuta, gainera medio gazean, rondako urbizu baten mundua, ta txapelketaren kartelean egon gabe, finalean nago, bai zuengatik egin dut, beraz prestatu, sorpresa txurako, sorpresa originalerako.
argitu nahi nuen janire. Agian bada zerbait, morbazontatik, pixka bat arago. Mendiburu igual. Azadila zaioa, potentzial hau aguantatzen, ezin dut gehiago. Nik morborik ez daukat. Mil kolegaz edo hemendik pasa direnak, ta gerora datozenak. Ilara honetan, zarrena ilara batean, eta dardarra gorputz bapatean, aste bat edo bi aste, berdin dio ze desastre agur bat. La madre de Dios, la puta virgen, zarrena omen naiz ilara batean, eta itxura sartu zait gorputzan betean, tanita hilko naiz bakean. Oiana ta Julen Paulo ta Oiana, gora zuen azken urtetako lana, jaso, ja, besarkada bana. Naizta gau partean, ordua iritsi, ta purka persiana jeitsi, arren, giltzik ez irentzi. Oi gure talde maitea, larritasunez betea bertso txar baten atea. Oi gure talde maitea, zazpikatu girorik ta ederrena, finalarena. Behin kantatu eta botan indutena, sortzitan lehena. Ai gure epai maitea, ai kriterioz betea txalometroa, jarrita denontzako bakea. Ai gure epai maitea, ta eskerrak horrela dela takitxo, enaiz kritiko, ze bestela enintzake iritsiko, onaino fijo. Ai gure epai maitea, baitasun haundiz betea zorionaren ateatera. Oi gure bertzo maitea, Bueno, orain berotuago gaude denok, estarriak ere berotuta, eta ofizioka hasiko gara binaka. Tabernak, lehen esan bezala. Denok egoten gara tabernetan, ezta?
gehiago, gutxiago, gehiago, gehiago. Denetariko gauzak ikusi ditugu gertatzen. Horietako batzuk ekarri ditugu gure lehenengo ofizioetara. Beraz, hasiko gara lehenengo bikotearekin, Janire eta Josu, mesedez? Igual aprovechamos esta aukera, güey. Janire, etengabeko bileritizean bizi zara. Taberna da zure egoitza. Egunean gutxienez, bilera bat izaten duzu. Baina gutxitan kontsumiten duzu zerbait. Hau da, gaurko zure 3. bilera Josuren tabernan. Arratsalde guztia daramazu mahai berean eserita. Bilera kontuetan gara gu artistak, hori erakutsi dizu zure begibistak, gure izena jarraituz zuk segitu pistak, zehozegatik gara ta sozialistak, zehozegatik gara ta sozialistak. Ez dakit denak garen zure ustekoak, hauek dira bukatu eta astekoak. 3 kafe mailean beti lastrekoak, roibos oiek zer dira lehengo astekoak. Roibos oiek zer dira lehengo astekoak. Babai aurreko astean zeuden ta antzeran, horregatik esango dizut nire eran, kainen kontu honekin duzunez antzeman, kain hartu baino hobe dela kaina eman, kain hartu baino hobe dela kaina eman. Abertzale jantzi da super, hiper, mega, ardo txuriarentzat izotzak pezera. Mundua salbatzeko ote zaude, keba, bilera hau bakarrik egoteko ote da. Bilera hau bakarrik egoteko ote da. Gure helburua da dena askatzea, gure helburua da aurretatzea, zuk zer duzu nahiago egin balantzea, Euskadi askatzea edo kobratzea, Euskadi askatzea edo kobratzea. Ba Euskadi askatu, egizu, apustu, Martinsak zikintzeko ere justu, roibosak nekez bete eta nekez ustu,
Askatu ezazuzuk lehen-lehenikan deustu. Askatu ezazuzuk lehen-lehenikan deustu. Urrengo egoera bizitzeko, hurbildu Paule eta Asier. Paule, zure eguneko momentu lasaia da. Kafetxo bat hartzeko aprobetxatuko duzu, tabernan ez dago giro askorik, lasai-lasai zaude, eskinatxo baten, betiko lez. Eta hor zure gauzetan sartuta zaudela, bapaten Asier sartzen da. Taberna doa, kafetxo bat hartu, bere nerviokin, alde batera eta bestera begiratzen, zu ikusi zaitu, eta esan du, bueno, hementxe eseriko naiz. Zure ondoan eseri, eta 5 minutuz isildu gabe egon da. Egunero lez sartu herriko zarrean, eta hor ipinidan eronen aurrean, beste eserleku bat hartu beharrean, okupatuta zegon mai bakarrean, okupatuta zegon mai bakarrean. Bakardadea denez nire ispilua, zure garantza zuzen leku segurua. 5. minutuan hori istilua, hau bakarrik izan da lehen kapitulua. Hau bakarrik izan da lehen kapitulua. Antza asko daukazu niri kontatzeko, nirekin sentitzen da Asier hau etxeko. Ta hartu dut gaur ere atzoko antzeko, kafe soloa baina bakarrik hartzeko. Kafe soloa baina bakarrik hartzeko. Riz aulki honetan zut, gaurko gazte hau ezek, ez dakit eta klub, Euskal Herriko historia kontatuko dizut. Euskal Herriko historia kontatuko dizut. Eta ez da isiltzen zelako pasada, Euskal Herriko historia ara. Galdera bat daukat ta hau egia da, matraka gaztetxetik etorri alzara. Matraka gaztetxetik etorri alzara. Lehenik horrea gandena zegoen bero, gero Amaiurrera joan zen Alzedo, hamarkadak mendeak aipatu ezkero, lasai matraka dator eta gero. Lasai matraka dator eta gero. Kerman eta Irune. Bueno, Kerman eta Irune, bi lagun zarete, eta noizean behin, taberna batean txandak egite dituzue. Eta hor dabil Irune, jota fuego lanean, asako, alde batetik bestera,
Baina Kerman sartzen den guztiekin dabilizketan eta oraindik ere ez du trago bat ere atera. Herrikoak berea dauka esentzia, tazuk barra ondoan indiferentzia. Nik landu nahiko nuke gure herentzia, holan ez da lortuko independentzia, holan ez da lortuko independentzia. Ni nirean nabiltan, ez nauzu nahi lagan, egin zazu zurea tragoak atara. Auzo lanaz ari naiz triliritralara, marketina egitea garrantzitsua da, marketina egitea garrantzitsua da. Zurekin gaztu danak, behar dira kontau olako jarrerakin, nahiko azarren hau, berba eta berba dabil ondoko tipo hau, ta edan egiten dau berba baino gehiago, ta edan egiten dau berba baino gehiago. Baina ez dut nahi hasi tipoa zapuzten, kaina eta kaina dabil, hor sabela puzten. Horreagat ez dakit zer du erakusten, Alzedo honek ez dit lan egiten uzten, Alzedo honek ez dit lan egiten uzten. Ba hortxe baditugu, txupete sobera eta bera isiltzeko, baduzu aukera, Kerman ibili ezkero, zu beti kajera, dirua sartu eiten da eta ez atera, dirua sartu eiten da eta ez atera. Naizta ustez nenbilen bide ziurretik, zurekin ezin joan leku ederretik. Gure erronda bide herriko zarretik, segi lanera urko etorri aurretik, segi lanera urko etorri aurretik. Azkenengo bikotearekin jarraituko dugu, Maite eta Uzela, urbildu mikrofora. Ostegunetako pintxopotera sekula utz egiten ez duen unibertsitateko klasekide bizarete. Bilbotar petoek, baina hobeto ezagutzen dituzue tabernatik igarotzen diren pertsonaiak. Barra ertzetik, gaur ere, inguruko jendearen inguruan hasi zarete hizketan. Osteguna heldu da ta ze eromena,
Antzokira joatea zelako kondena, eta hori dain zuzen hortik datorrena, antzokiko sarrerak saltzen dituena. Antzokiko sarrerak saltzen dituena. Ostegunero gatoz, gaur itxaropenik, baneukan etortzeko ez ordeapenik. Sarrera saltzailea hortxe dagoenik, mito bat zela ere pentsatzen nuenik. Mito bat zela ere pentsatzen nuenik. Ta horrek mugitzen du ederto aldaka, beste horrek eguenero jartzen du pankarta. Beste bat dator hortik pertsona galanta, eurokainak erosten ditu irunaka. Eurokainak erosten ditu irunaka. Bai kainak irunaka poliki hartuta, oiek berriro daude komunean sartuta. Ta guztiak bai beti bezain mozkortuta, herrikoko boldamak fama ona duta. Herrikoko boldamak fama ona duta. Bueno, raiatxo bat da, ta ez dira tonak, baina horrela egiten dira geure bromak, ta zer pentsatuko du gogo eta sakonak, gu barra ertzean ikusten gaituen pertsonak. Gu barra ertzean ikusten gaituen pertsonak. Ta gu berriro ere buruz buru jarriz, zu mozkortuta zaude kantuan ta irriz. Ta horko maieko hori berriz hitz eta hitz, matraka gaztetxetik etorri da berriz. Matraka gaztetxetik etorri da berriz. Bale, amaitu da beraz dagoeneko lehenengo ariketa. Bi ohartxo. Lehenengoa jada kalimotxoa dagoela barran, guztiontzako. Autoberna bada, badakizue, pinpapu. Eta bigarrena, zuentzat ere txupito bana jarrita dagoela ateko sarreran jarri dugun maitxoan, beraz altxatu, hartu eta bueltatu. Baina hau, bertsolarientzat, bale? Tabernetan zeo zer egon baldin bada beti, kartelak izan dira, bale? Eta horietako batzuk, adibide batzuk, proiektatuko ditugu. Zuetako bakoitzak, lehenengo altzatzen denak, hori aukeratu, momentuan agertzen den kartela aukeratu eta horri bertso bat eskainiko dio. Ados? Orduan askar ibildi behar zarete, zuek nahi duzuen kartel hori nahi baldin baduzue?
hori zuena egiteko, eta azkenengorako uste baldin baduzue, pues, ikusteke dago ze kartel tokatuko zaizuen. Ulertuta? Venga, lehenengo kartela. Ja ez goaz Granadara, horrek posten gaitu. Zabaia ero basaurin, hainbeste meritu. Preso hauen aferak, hainbat erpin ditu. Bat amaitu ta ere bestea aurkitu. Preso hauen aferak hainbat erpin ditu. Hemen oraindik ez da ezertxo amaitu. Lehen aste nagusiko lehenengo kartelan ta analizatzeko uste dut badelan. Txirula danbolina buruan txapelan, ez nekien Alcedo agertzen zinela, eta gainontzekoak buru handi bezela.
atsedenik ez drogarik, gabe esan takito, hause esan zuen hori geratu zen polito. Hemen alkoholetan eta sustantziatan ito, horregatik hau esaten naiz ni orain hasiko, kartel hause ez zitzaigun hain gaizki etorriko. Espazio bat eman behar zaio, auzoroko gazteari, herrigintzetan mugimenduan, berak nahiko luke ari, hortan gabiltza, hortan nahi dugu, munduan ahaztu adi, ta duda gabe ekingo diot, gaztetxeen defentsari, einandi baten bertan egiten, baikaragu bertsolari. Ni nazkatuta nago gaurka urbizurekin, ritmo romantiko eta gaztetxeroekin, bai zarri gozatzen dut reggaetoiarekin, eta batzutan ere zumbarekin, dantzan ikasi nuen 2 urtetxorekin, dantzan ikasi nuen 2
urtetxorekin. Gero barkamen eskatzen didate. Norera da eta edo txarra. Txarratik zuri. Zure zer? Porque, ¿ves? Es que sabemos que Laguntxo Salomonero, baduzu gizontxo pinta, geratzeko gaztetxeko, zoruari itxatxita. Tarronkolak lo asko edaten hasita. Aguantatzen duzu baina komunerantza korrika. Ispilua aurrean ta zuk zero autokritika. Zer da gizona ez dena ez ni ez naiz marika. Euskal Herria zutik bai, baina pixa eserita. Euskal Herria zutik bai, baina pixa eserita. Jendeak argazki politak sarri, asko dituta gustuko. Instagramean jarri ohi ditugu, aurpegian mila truko. Baina nien naiz fotogenika, esan behar zen ta punto. Beraz gaur egin argazki hoiek ateratzeari uko.
bestela saio batetik gehiago ez dirate eta deituko. Ikusiz haze utxunea, ondo zaindu asmotan gure ingurunea. Egin zen borroka bat, hori zen unea, haze aldarrikapen eta ez xumea. Horrez nintzen gaztea, hor nintzen umea. Horrez nintzen gaztea, hor nintzen umea. Bueno, orain musika pixka bat jarriko diogu taberna honi, musika zuzenean daukagu. Eskerrik asko uzue. Eta hasiko gara Josu, Alfredo, Irune eta Maiterekin. Bada. Bueno, hemen gaude Maiteren urtebetetze festa ospatzen. Bueno, erabaki duzue, Maiteren urtebetetze festa ospatzea, erabaki duzue. Sorpresa bat izango da, eta horretarako taberna hau aukeratu duzue. Sorpresa emateko Maiteri. Eta, bueno, denetik antolatu duzue, janaria, koloretako txupitoak, DJ-a, musika zuzenean. Josu, super emozionatuta zaude, asako. Zure ideia da, festa movida eta guzti hau, eta dena ondo ateratzea nahi duzu. Kriston ilusioa egingo dio Maiteri, bale? Hori uste duzuzuk. Alfredo, pikatuta zaude, zuri, ez dizute inoiz horrelako festarik egin. Eta sorpresarik ez ezer. Irune, festara sartu aurretik, super mozkor zaude. Eta 5 inportadiz urte betetzeak festak eta Maite. Eta Maite, gorroto dituzu festak eta sorpresak. Bueno, sorpresak batez ere. Maite zure festa hasi bezain pronto buka, persianaren zerraduran txikle bat sartuko dutak. Dena dago super lujo, super maruja, super guai, kriston, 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 sorpresa anderuzelai. Sorpresekin jola zelako bizioa, jajaja, eskerrik asko zelako ilusioa. Merez didute zerbezek eta hemengo giroak, bizita ondan behar dira ospatzeko motiboa. Zelako kuadrilla dudan haiene hori laguna, nire amak ere astu zuen nire urte eguna. Deustuko bat errondan estimatzen dugu, beti ate bat itxiko dugu eta lehoi bat ireki.
gabe dini empatika naizela, enuen oraitu gura maitek txaskoa duela. Aurten alere behar dut post eta alegria bete, eskerrak Facebooken hortxe Manolo 47. Urbizu eskatu eta urzelai bidali diguta despistau naizenean pixa kanpora egin du. Bat pedo ilusionatu da bestea horren fuerte, hau bada urteak betetzea nahiago nuke ez bete. Jada nagusitu eginda la niña de la escuela, eguerdik ordu bietan hartu dut lehen espuela. Ez zegoen lasaiez. Dirudienez kanpoan mani bat dago. Tabernaren kanpoan mani bat dago. Ja nire. Zipaioa ez bada ikusi, gure lau gazteak miatzen hasi da. Ja nire. Txosten marronero bat daukazu eskutuan. Paule, droga daramazu boltsikoan. Noski, ez da zurea. Kerman, oraindik konturatu ere zara egin tabernan borroka bat edo mani bat zegoenik. Thunder, infiltratutako zipaio bat zara. Txosten marronero bat dutara ara. Txosten marronero bat ara, izenpetuta jota arrizabala galara, larai, Bestetak artean zaila den jakiten, realzaleak daude eurena egiten. Larai, eurena egiten. Polbo bat bota
susto, no sé euskera, pero estoy muy a gusto. Igual lehen jarri naiz lengoz justizero, gitarran partitura baita marronero, larai, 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 baita marronero. Tabako eta kea, baina, hau ere etorri da, Andoni egaina. Larai, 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 Andoni egaina. Baina ze agresibo, joder, que zipaio, igual nik daukadana gustatuko zaio. Larai, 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 gustatuko zaio. Disimulo kontutan hain nabil gustora, horrela probauko dut, txakurrak kanpora. Larai, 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 txakurrak kanpora. Bere porra luzea, bere metraieta, fijo zipaioa zela Josu Erkoreka. Larai, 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 Josu Erkoreka. Hemen infiltratu bat dago gutxienez, kasko gorria baina ez, baina ertzaina ez. Larai, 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 baina ertzaina ez. Naizagu ondo geunden eta horren jator, el barco derkoreka kargatuta dator. Larai, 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 kargatuta dator. Faltan bota dezaket kaskotxo bat, enfin, hankako mina daukat Salomon hauekin. Larai, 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 Salomon hauekin. Sorpresa bezala, taberna baten zaudete laurok, vale? Eta lauroi, bakoitzak alde batetik, plantoi eman dizuet. Paule, ligatzeko aplikazio baten bitartez ezagututako batekin zeunden geratuta. Kerman, hilabetean 5. plantoia eman dizun lagunarekin geldituta zeunden. Maite, kasetari batekin zeunden geratuta, elkarrizketa bat egin nahi zizun eta. Eta Josu, apuntak pasatzeko ikaskide batekin zeunden geratuta. Ez dago zehaztuta, ia zuk berari edo berak zuk. Moskor dago. Oso goko nuen bere argazkia, prestatu dut ipurdi sabeltatitia. Kaixo maitia bidez baina jodertia, kaixo ordez esan dit ba agur maitia, ba agur maitia, ba agur maitia. Nik neuk liga nahi nuen, berak ez zuen nahi,
Naizta pareja eder bat harturik amets gai, baina iraungo dugu konbentzituz alai. Bosgarrenean ezin, seigarrenean bai, seigarrenean bai, seigarrenean bai. Gafakulo lenteak dauzkat ta bastoia, argi dago argi bai enaizain moloia. Fitoplaktona naiz ni kaktus enpolloia, lehen landaretxoa, ta orain plantoia, ta orain plantoia, ta orain plantoia. Irazuk zita bertsoa zeukan punto eusen, eta olako gauzak ez dira onartzen. Garaipen dukatu bat ez dut aguantatzen, ez dut aguantatzen, ez dut aguantatzen. Konexio gabe Atera ditut gintonik ta ardo, soilik busti nahi nuen ta hementxe nago. Atletik finaletan bezala akabo, nago gabarra baino estankatuago, estankatuago, estankatuago. Ertzain basartu alda mala letxekoa, nire tenina zazu ni naiz etxekoa. Postura jarri pareta, hola eltzekoa, gogoa daukateta perreatzekoa, perreatzekoa, perreatzekoa. Loturak egiten hasi eta Paule benga, kaixo maitiakoa irazu altzen ba, irazu altzen ba, irazu altzen ba. Bidali dit ez da horren bitxi, bidean zentorrela, baina ez da iritsi, baina ez da iritsi, baina ez da iritsi. Apuntea pasatik begira begira, plastikotxo batean goxo-goxo dira. Ze apunteak ere ez zaitezte fida, beti babesarekin pasa behar dira, pasa behar dira, pasa behar dira. Da itxaroten jada aspertu norbera, hau plantoien baina ez arrazoi bera. Benga anima gaitezen gogoak atera, behintzat hartu dezagun kafe bat batera, kafe bat batera, kafe bat batera. Bueno, hurrengo ariketara pasatuko gara.